Xabi, Jabata eta Mikel, tira, gure naufrago finalistak. Gaur bai, gaur lurra ikutuko dute eta goraino igotzen denak bakarrik joko du kanpaia. Hauxe da, garaipenaren soinua. Naufragoak, ongi etorri, final handira! Egunon, egunon. Ba. Iegulo. Bueno, mosquito txo bat, bueno, bai, bicho pillo bat, era chita batzuk egondi, eh. Ilitu dosenaka, baina. Pero na su tondo la torrenas da menos ondo. Bero, bicho barik. Iguro que iegu kaka jabatak azkenen. Ni bai. Azkenin kaka indau, así que Bai. Finala ondo así. Papa vos garren egunean, baina bai. Atxoko jaskoak lagundu du. Neiko bizko joan ginen gainera pelotara. Eta oso lasai. Ni palo nervioso que soy. Oso lasai jolo. Eta gaur eske ja prest nago edo zertarako. Ikusiko dugu zelako ze sorpresa. Gure egun politxe izeti. Hori da. Disfrutatutea eta eta honenak irabaztia. Hori da. Espero dugu bai hirurok aukera berdinak aukitia. Bai, hori. Azkenean finaleko etapa guztiak jolastea. Hori, eta lekua, bueno, ubikazinua. Bai. Zait, pentsau dugu igual irla honetan ez dela. Bai. Zait, beste leku bale honetan izango dela. Leku oso polit baten, edo. Bai, beti izaten duzu, lurra ikutuko dugula eta hori dena. Bai. Bueno, edo zer dela, gogua sartuko dugu. Bai. Zerkapur bat, ez dakit. Ura beha putxo bat, ez? Ja, atletan gauzen. Naiz eta naskatuta egon, ura egon behar da. Ni ez dut nahi. Baina sartuko da, orduan, pres nago. Nik ez dut iruro gauzela antzerako. Indarretatik, igual, nik azken aldian okela gehiago jandu. Baina ni zango nuke zabi, janduela gehiago. Baina hori arte ez dut eukin latarik. Jandu gehiago. Hori arte ez dut eukin latarik, bez? Hori egia da. Baina, bueno, ni uste bai hor gaudela, no? Iruro kantxe. Gero probaren arabera, be. Claro. Ikusiko dugu ze indarrasko indar bada gorputxarekin ni uste jabataz daiko zula pixkat hor indar gehiago. Prestatuta zaude, orduan hor igual leko zua bantaia. Uretan igual sabideko pixkat mugitzen da ondo. Hor egongo da, bai. Denetarik, no? Final kompleto bat izango dela, ordu nien. Ba, kompletoenak irabaziko dau. Bintzat bizkaia doi, eh? Hori da, hori bai. Bintzat irabazte bai, bizkaitarra. Tengo naufragoa bizkaitarra izango da. Hori da. Denbora badeko guapurtxo bajango dago. Bizkaitarra. Ba, nire dugu, ondu nien dago betita. Bai, baina jan apur bat, eh? Bai, apur bat. Dontxe jabai hasi dela apurtxo bat nervizuak airean ipintzen azkenien finala da. Iruro gauz eta nahi mongo dugu eta inork ez daun nahi galdu. Zaiatuko gara irabazten, disfrutatuko dugu finalaz, lehia gogorra izango da. Ikaragarria, ez da, izango da. Ba, badau leku oraindik, eh? Bai. Ba. Ni, osea, osenaz. Zuri, bueno, ya bai, pixka bat nabarituzen da, ez? Gerturatzen doala ja asuntoa, eta bai. Egun hon, mutilak! Kaixo! Kaixo! Torri! Hau irri farrako la bai, goiza pasa, eh? Aur bai. Aur bai. Janda ondo loenda. Zein ma botatzen un faltan irri farro hori da.
zan da buena. Ondo, oso ondo janda, oso ondo lo egin, bizta ederrekin, kompainio sinobearekin. Eta, zerbezak, danak erazu ezala. Hemen lagunak. Danak? Zanak ez, baina... Danak ez, baina beharrezkoak baino gehiago igual. Fresko, freskoak zauzen, hasi hori ba probetxau izan. Bueno, ba, egunon, iruroi. Egunon. Gure naufrago finalistak. Ibili gazaten uñarte ez, finalistak. Txorimalo bat, hipi bat, eta... Bueno, oinez. Oinez, baina beste lukakin antxarretatik bueltan datorren... Tipo bat. Tipo bat. Gau pasero bat. Gau pasero bat, bai, bai. Gogotxu, indarrez. Bai, eta ja urduri pizkat nabarituen dugu, bai, ez dakik guzera aurkituko dugu, non... Baina nabarituten da, ja, nerbiloak eta badozela. Tensiñu baina zilaku... Hori da. Gorputzera torten. Bueno, eta sinistu ez da finalientza betela, bai, bai. Ja barruan gauz. Bai, ez? Gabaz esaten ginen, jo, guiruro bakarrik atzo seginen eta gaur hiru. Jose faltatzue, Xabi geukira uberan denpori, hausnarketak egin dugu bai, eta ja sinisteko denpora gehi zeukizu. Bueno, Mikel da jabatan kasun, ba, atzo sartu zinen, eta merezimendu osoz, hemen da gau zeuentzako dugu bai. Mikel, hau zeuride, hartu, zorionak, finalien legotearen, eta jarri hor txemezedez. Motibazio eukizu guantxe, kantan bidez, atzo Xabi guiri eukizun, eta guain ez uri dutokatzea izu. Indarrakin sartzeko jokuen, bai? Ostia... Hortu beste sorpresatxe badak, hau? Gau endie, ja. Bai, beste bat, beste bat. Malkoak berriro, gau bera, ditxe. A ber, hartu. Michael. Bueno, esan beharra dut, orain goan, arrazia zurea izan dela. Bizaren duela nago guenetik ez ginela pasatuko. Eta, behitu, orain goa behitu zare. Pasada bat, itxango zaitu dela kaieta eta karretila batekin. Bale, zorionak artista bat zarelako. Eta asko baita zaitu, bale? Ke guapa, tio. Zein da, Mikel? Inge. Mikel, faltan botaten duzu? Bai. Bai, bai. Bai, bai, asko. Asko gainera, baina baina buruan deko bihotxan ere eta indarrak ematen dizkite egunero. Finalera, disfrutatxera eta ja pozik, irribarre batekin, tio. Bai, Eskerrik asko benetan. Nauten soia, Oso ondo, Mikel. Hauen, Piskatu kitziari ondo dago, Ja, ja, ja. Baina, kontrolatzen baina. Piska hori, kontrolatu behar dut. Hauen, eskerrik asko. Eta jabata, zuri malko kontu eta, akaso ez urtetetzue. Bai, bai, ikusiko duzu. Bai, urtetetzue. Bai, pentsatzen duzu da baino gehiago. Finalista zara, eta menda da zure izena, zure botei hau. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Harri dutxe. A ber, baten bat. Baten bat. Gure izuna. Ba, ez dakit igual, arreba edo lagunen bat, edo familia, ama, ez dakit. Eta mezu honekin jabata ezberdin bat ikusiko dugu, igualeko... Ba, ez dakit, nahi, ezke... Nahi dut ikusi, baina badak izan gartatu da, orduan. Hau pa jabata txapeldun! Txapeldun, hostia! Hau paileak izorionak! Eta badakizu, urrengo urtean, hemen, Kaizera gurekin oporretan zatozinean, abesti hau, popularra egin dugu. Jabata txapeldun! Jabata txapeldun! Jabata txapeldun! Jabata txapeldun! Jabata txapeldun! Eurre! Yo, vale, famoso, hoy sube suave hortik egoergan, eh? Ai, ai, ai. Ona, bai. Zeintzuk? Lagunak. Ez naz ni bien. Ona ni bakarrik etorri naz, baina haiekin etorri naz. Ta, bueno. Bueno, kantiko ere peatizu, eh? Bai, bai. Eta, bueno, pixkat alaitzeko zuze eskatuko jo bini? Bai, du da, bai. Zer? Nik eta lurre bentzak, guri guztako askun, hemen, hau amaitzeko irrintzi bat. Irrintzi bat? Irrintzi bat botako dugu. Bai! Venga, ondo egiten duen. Zua bideo gatik, Hau gautzak hor dut. Venga, ba. Bueno, ba, jarri zuen lekun, jabata. Bueno, tentxio guztik, sola dituzue. Ba, topera. Eta bain ja, egurra ematea, Hori da. Bueno, ba, bakizue, proba guztietan bezala finalean. Kanpaia jotzen du lehenengoa, izangoa,
irabazia, bai? Orduan, besteko izango da lehenengo etzia, naufragoakeko lehenengo irabazia izateko. Artu zuen gauza, ju prestatzera, kanpamendura, torte hon, benetan iruroi, ze kristo lan hain duzu, eh? Ez da hini? Bai, Holanda, bai, eskerrik asko. Lan bikaina iruro. Pasada bat, eta beraz, ba, ju prestatzea, mentalizatu, dragoi bola kantatu burun, kantzikoa nahi zon guztiak, eta guain ikusten dugu, bale? Venga, ba, mutiak. Asi que animo. Zorte hon da, hau txarte. Agur. Aio. Agur. Indarra deko zu edo? Indarra? Indarra, bai. Bueno, gero ikusiko dugu. Espero dugu. Bueno, orain hartuta dinot. Bai, puntxa bai, puntxa bai. Puntxa bai, ez da. Oien gogoak ditugu, ba hori, finala egiteko aliketa honenen. Eta ni beti esaten du. Sorte honena iruren txat. Bai, bai. Eta honenak irabazi dezala. Danok postuko gara. Eta, bueno, nik zeratuko naz nire bazten. Edo behintzat gauzak oso zail jartzen. Hori, hori. Eta dana ematera. Ja azken txampa da eta bota behar dugu daukagun guztia. Heldu behar naiz lehengoa, ja, ingi ikusteko. Hori da motivazioa. Banekien familiakoak ez zirela igual agertuko, ze ni bezalakoa dira pizkat, orduan, banekien igual hori. Mesurik eta ez zute bidaliko, baina bueno, lagunekin baneukan banekien agortuko zirela eta, bueno, ba hori ez. Eskertzen diet emetik bebai, beraiei. Den esan duan bezala ez nasona bakarrik etorri, eskerrak. Eta hain zaiatuko naz, ba, finala irabazten eta ba, beraiei ez, bora, dedikatutea, ez da? Eta ni bebai, familia guztia atzetik dauela, lagun guztiak atzetik dauzela eta daurek be poses zoratzen dauzela ni hemen hauelako, finalistan azelako. Eta espero da belako irabaztia, baina hori baino gehiago dana motia. Eta hirurok ba gabiz hori esaten dana mungo dugula, eta ez gada mutuko. Bani jointxe bertan oso urduri pirinaz, Bai. Meka bela letxe, gero ja bajatuko jataz, jokua entzuterakuen eta, baina momentu honetan, buh, iruro gauz topera. Bai, bai, jarri gara danok. Ez que azkenean hori danak dira zalantzak, orduan finala ondo azaldu arte eta jakiteko da, oza, jakin gabe zer izango dan, eta hori dana, ba, dana da dira zalantzak, orduan urduritasun pilo bat sartu da momentu baten. Badirudi arraunean hasiko garela, eta finala holan hasiko dela. Ez dakigu noragino edo nondik norarte edo zenbatekoa izango den distantzia, baina badirudi esandako pistarengatik, ez? Behintzat arraunean hasiko garela. Niri apurtxo bat pena moteo, ez? Ba, niri bapes. Irla hauetatik nahi dut joan, baina ja. Lurra okutu, ahalik eta lasterre. Bueno, a ber, azkenien irla guzti honen gure bizileku edo habitata bihurtu di. Ja, bai. Amabostegunetan, bai amabostegunetan, ez da? Gehiago ez. Eta dagoz. Ointxe, aber, balsak enora eramate oskuen. Aber, hori, mareak eta olatuek eta... Eurekin una maitzen dugun eta ikusiko dugu. Ba, gugu zer dagoen jokoan. Danok egin nahi dugu gainera irabazi ez badugu irabazten be. Danok nahi dugu egin finalon bat. Eta handeko un jendea be arro sentitzea gutaz. Orduan, ba hori, ea katzlarik egiten dugun finala. Baina presiñoa hor dago. Leia gogorra izango da bi hauen kontra. Baina, bueno, zaiatuko naz alik eta... Zentrauen. Hori da. Ja, basan ordua, momentu hau heltzeko heldu da. Hemen gauz. Eta disfrutoko dugun be batzuk moduen gauz.
zen bat tirolina dauz? Ba, dirudi, bi bai, hiru bentzata bat, eh? Naufragoak, final handia aztera doa! Prest! Hiru, bi, bat, aurrera! Venga, mutila, segi, segi, geri! Ondo, ondo! Venga, ondo zuzeta, segi aurre, hola, venga! Venga, Mikel! Gogoratu, garaia bakarra, hola! Dana eman berda! Mikel, venga, segi holan, eh.
Venga, Xavi, que arriando soa, seguior. Hostia. Ez dago ja indarrik, me cago en Dios. Venga, Mikel, venga, venga, ese chi. Oaindik erdira nezia jatuta muitu. Aupa, Xavi, hartu arnazea, baino segi gogor, eh? Lasai ez hartu. Abatare gora doa, venga, venga. Venga, ya, ¿qué digo? Vaya, adiós. Venga, Mikel, segui, segui horretan. Zeja batan, ekatuta! Venga, hortxeak azu, Xavi, muitu! Xavi, gogoratu, zeura metzada eta! Eman egurra, pazientziakin! Madre! Hostia! Venga, hau, Miguel, txegi! Ba, Miguel! Morido, Buah, tu! Venga, Miguel, a tope! Venga, Xavi, lo hartu gabe! Goizuta! Animo, Venga, Jabata! Ontxe azten da gogorrena, Venga, beste bar! Iru! Venga, Jabata, venga! Aupa, Xavi, lane arraize aiten da! Venga, Mikel! Gorputzak inagundu! Es que tengo parte ya aquí, venga. Mikel, venga! Ez behiratu hainbeste gora eta segi zuriakin! Gero, jaki ondo, ba! Abata, ontsi da, satirik oborrena!
Ez gehartu behira eta eman! Segi gora! Baina, Iñaki. Guazen aurrera. Baina, bat. Bi. Iru. Dau. Bost. Ego jabata. Venga. Xabi, hori da! Hortxe! Venga, Mikel, ez gelditu geldik! Venga, venga! Segi aurrea! Venga, Iñaki. Abata, lo hartu gabe! Xabi, karrapatu ingo zaituta! Son dos, venga. Venga, Iñaki. Primera. Venga, va. Aupa, Xabi, hartu arnaza, tainta jota su bola. Venga. Va, Iñaki, venga. Va. Va. No, venga ya aquí. Va. Va. Venga, Mikel, lo hartu gabe, está bukatuta. Joder. Hostia. Nekatuta nago la hostia. Venga, Iñaki, esto no va. Este nego txampa, venga. Venga, venga, Iñaki, va. Babata, azkanengo gozatxe falta. Jode! Ez dago, jaindarrik, eh? Kau en dios. Venga, gora. Hostia! Este bos! Venga, ve. Buah. Oso, gehiagi, eh? Buah, ezin dut, eh? ¡Va, Mikel! ¡Se pena! ¡Amor y que se mor! ¡Segui! ¡Oso gorra! ¡Igeri egiten ya, utzi dut guztia! ¡Se pena! ¡Jota, Mikel! ¡Venga, venga, Mikel, venga! ¡Kanpaia neotxa entzuan arte, venga! ¡Egui a Bizkarra! Venga. Venga, bat. Venga, azkeneko. Borste. Oida, Mikel, venga, segi gora. Ez eman amore, venga. Abataz, kanengoko txampa!
bai, egi bai. Diga jo. Aupa, Xabi, zure hortxe zaudeta, venga, venga! Venga, Xabi, métele! Venga, Emolio! Emol! Oso kantzatu da. Baina, ozta, jazta! Bai, hostia, bai! Ben, jamás, está listo. Está, disfruta! Disfruta! Jabata, zorionak! Abentura honetako garaie! Zer naiz, eh? Zen bat metro tirolina diren, baina, joaz. Ea, hasina izenean. Ja egerri du nire pisuarekin. Zaiokiko nuela, ze. Egerri ditut indarrak. Makal, makal.
Da hori, hauek, boa, oso ondo joan dira. Sinistu, ezin da sinistu ondi. Hau barranku diaga, hau paso jo zuen txako, zuen guztien txako, baina bereziki, nire amaren txat. Io, maite zaitu. Da, bueno, bak izula, baina, hau ez zure guzti, zure gatik da, eta, bueno, da, anai arre bali bebai, eskantxe dien, lagun guztiei, eta, bueno, ba, hortik kanpo dagoen guzti, jende guztia ni animetuten dagoena, nire atxiktik beti dabilena lagunduten, animatzen, eta, bueno, zuek gabe esan hau be posible izango, bak izan, zike, zuen guztion txat, be, ba, merezita duzue garaipen hau. Ondo zauzu horla, hostia, disfruta hau. Jo barriro kanpaia, jo. Zu barik ez, venga, zurekin joko dut. Torri ona. Venga, animo. Oh! Ezkenengoak, venga, jarrian kaur, hori da, hori da, makina. Hostia! Naba, ilargi zuen gatik. Oso ondo, zabi, makina. Zorri. Gua, tío. Zorri hona. Zorri gazta, joder. Zorri dira. Gua, zabala. Oh. Abata. Zorri dira. Oh, hostia! Hostia! Guatzen lagunok! Abetetean! Dago imol, bola bilaz, batera! Horain badakit! Nurba zuloan, dagoen atxorrik ederrena, mundu magundua irla handi bata, da hortze, oekatu da altxorre derra. Kapelu, jabata. Zurio nahi, tio. Kampai. Zurea da, oin, zure lehenengo zu bakarri. Venga, emanor! Emanor! Balorri da! Nava! Iargi! Zubat! Ia! Eta bideo batera. No! Joder! Joder, tío! Grande, Xavi, grande! Hostia! Ja, buen día! Neukan gehiago. Pena bat, baina ba, nago superposi. Espero zutenak nire abaztea, barkatu. Dena manduz, benetan. Geratu nahi zer dian, ja gora egiteko ez neukan gaiago. Osa, bukatu nahi nuen baina. Osa, neukan indarrekin eta horrela, pua. Ez nire ikusten, igual biharko. Bukatzen nuen, osa, que, ba. Ba, que pasada. Bigarrena, kostabia eta baina eldunaz, joder, eldunaz, hau zan nire ametxetako bat, eta norekin eta jabatakin, Mikelan behien, eskerrik asko guztioi, eskerrik asko benetan. Gogorra izan da baina lortu dugu, jabata, lortu dugu. Aupa naufragoak! Aupa naufragoak, joder! Aupa naufragoak! Lurra, ja, bai? Fua, behar nuen ja, benetan. Lurra! Horain, hotelean jan eta... Egazkina, beste Euskal Herriko lurra ukitzeko. Hori bai. Beharrezko dut. Bigarrena eta zelako pozik nauen. Buah! Baina hitz ginaz, eh? Holan bigarrena izenda datorren urtien bueltau alnaz lehengua izeteko. Jasta, ja, kostata baina. Azkenean lortuin dugu. Oso pozik, oso pozik. Dana etortzen zaigu zu burura. Kampaia jo, eta hori, hainbeste burrukatu dudana lortu indot, azkenean. Esaten den moduan, hori ez, azkenean beti bigarrena, hirugarrena nenbilen froga guztietan, baina irabazi behar nuena irabazi indot, eta oso oso pozik. Gero momentu bat, ja, izkat pasatu denean be, handauden jende guztietaz akordaunaz, eta hor bai ez, sartu naz nire pentsamenduetan. Balkoren bat eskapatu inata, badiru dides ez, baina badeko, bai. Hori,
saria igual etorri aurretik ikusten duzu pizkaban dirua, ezta? Baina gero etorri ondoren eta bizitzen ari zareta badakizu ja saria pertsonala dela. Ni hori daramat, ziur, sari pertsonala, nola ikastaroa eta hori nola nagusiagoa sentitzen naizen. Ama, asko maite dut zute, benetan. Amak niri mozta dara. Eta ona moteko motivazioa bet, bere gatik izen da. Eta hona arte eltsia bet, indarrak azkenien berak emoten dauz. Eta nork ez da maite ama bat, ez? Eta nire onduen dagoen bitartin aprobetxauen bihot. Ama bost egun izen die, baina eternitate bat izen da niretzako. Asi gointxe bueltan besarka bat emo gotzat eta jakingo dut zen maite dute. Azkenean lurra be bai, azkenean lurra be. Bazen garaia. Ez naz ondartza batera itxuliko, buah, ez dakizen bat urtetan. Nigatik baino, handagoen jente guztia ez dauz, bueno, ez dute zebez kontatuko, ze holan hobeto da, ez, baina ikusten dagoenean ez dute sinestuko. Ba, ama guztien txat, ez azkenean, nint petxada eta azkenean ama guztiak hemen daukagun garrantzitsuena da, eta zaindu behar ditugu damak, eta ba, nint nire apioan nahite dut, berak badaki, eta ba, beraren txat bereziki. Ingerekin egon nintzenean, ba, bikote moduan aurrera egin dugu, superatu gara, beste pauso batzuk eman ditugu eta hau bizi dugun abentura izan daitzela. Bikote batentzako izan daitzela eta oso ondo egon gara. Eta gero ja banaka, nire ustez bai, aurre egin dituala arazo asko, froga asko, finalean egon naz, eta bai benetan ni ustez ba Mikel gogorrago bat ateratzen dela pazientzia gehiagorekin eta ba nire buruan konfiantza gehiago dauka dela. Eta hori oso ona da eta eskerrik asko zuek ere egin duzue hau pasatzea. Utzi zaitez bizi Alikan ondoen, inoiz ez baidakigu bihar zer dagoen. Lehenengoko edizioko naufragoaren irabazlea jabate izango da, hori ez da hor geratuko da betirako. Asi que venga. Naufragoak etorri! Eixo, Miguel. Ze moduz, zelan? Ondo, pozik. Pozik, ja bukatu dugu, egin dut alizan dudana. Eta nao, pozik. Eta gatik, izabi gatik, deno, buah. Eta alizan dezula asko ez da izan horre asira-asiran gatu zea? Erdian. Erdian gatu zea? Erdian ez da. Lardun bat ala. Kaixo Xabi. Kaixo Xabi. Erdian. Erdian gatu zea. Gata. Ia. Zorionak. Zorionak, zorionak. Merezi duzu, tio. Hau egin. Zorionak! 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 Zorion
Ze! Ondo posik, oso posik, oso posik, ikusi duzu. Deskarratu zu dela! Ah, ez duzu ikusi, ala. Bai, bai, bai. Ez den ikusi, hemen berre duzu segi. Ja, ente be! Venga, ima, ima, noski bai, eh? Vale, ba, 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 Zoriona, jabata, aventurako gara hiez eusaz da. Era un guerrero de la hostia. Odo pixkate mateu la bakan zu baina. Hombre! Zue bain arte, itzalita, da errenka, da, oi, eta... Eskerrak tenekila egiten, ze nahiko, nahiko, desente ondo ibilizela. Esta nire lekua, baina, bueno, banekien pixkato beto egin alnuela, hortan saiatu naz, abentaia txiki bat hartzen, zegoen distantzia mantendu, da psikologikoki be horrela bera ez gora egiteko eta bueno, gero pizkanaka ara heldu eta ja ikusi dudanean irabasteko negola, baina ordun bai. Ordun lasai da zaio. Eta irabasteko horrekin eta Mikelek oporrak emotzu. Bai. Daigo. Laister geratu da. Laister geratu da bean, nire txako be. Ordun bueno, esaten nuen Mikel. Ezin nuen, tio. Hori, bai, bai. Ja. Ta zu Xabi zer? Nik disfrutau dut, daztiro-aztiro, jabatari purtitxak jaten, baina gero ja, konturatu naz, sobrauta zoiela, ni benekatuta, hori bai, nik be, kanpaira alduk urene ban, eh? Ni me lehenengo momentuan ez naz ez da fijatu, baina gero Xabirekin ja, esan dozto, ostra, zelako lekua, baina bai, oso ondo, oso ondo. Pena bat izan da, Mikele, ez ari egatute gara gora, ez da, iruron artean, kanpaira jota, baina, bueno. Benetan, barkatu, baina... Mikelei ongun, hauti jungako indarra. Baina, hauti ze, asko txegin duen nia da. Aurretik, anustu izaz. Aurretik zei txegin duen nia. Indarrak hemen, hemen ez. Jode, entxuma ardena. Bueno, jabata, txapelduna zea, zenei dedikatuko jozu garaipena? Bueno, lehen esan dudan bezala, bereziki nire amari. Ez genia, ni pentsetagot mundu honetan dagoen honena amak diezela. Eta danak zaindu behar ditugula, eta nik berezikin nirea. Baina guri ez esan, kamarak behir hau, eta esan jozu behai. Badaki, berak badaki, baina bueno. Behai itzeiten nengo bat zinan bezala. Noski, hori? Venga, venga, bata. Rehi behai, mamita, eta lako gazak. Venga, esan. Ama, zuri. Garaipen hau zuretxako da, badakizu zenbait maite zaitu dan. Eta badakizu nire bizitzako pertsona dala. Eta, bueno, eske. Baina, nire jabata, esan. Ba hori, nik beti esaten dut, azkenean amak, amak gabe ez ginerako hemen egongo ez da, eta pentsa dut dela munduko gauzarik garrantzitsuena, zain duin behar ditugu. Eta, bueno, nik nire maite duan gehiena da, eta, bueno, basuretzako. Jabata, horrela bat. Ego kanpaia egurre, venga, askatu barrukor. Eka. Egurre! ¡Opa, Rancudiaga! ¡Yas! ¡Opa, ahí! ¡Sí, señor! ¡Dio! ¡Guerrero! Jabata, va, Auda, sube en Aujaki Jotiquiatu han causado cara. ¡Taberas! ¡Auda, sube Sharia! ¡Ay! ¡Harto! ¡Sutaco! ¡Uy! ¡Uy! ¡Los hondos! ¡Hondos! ¡Ey, vamos, Neuros! ¡Hola, Jabata! ¡Los hondos! ¡Hola, Rin! La picaña, jabata. Está aquí tindarra gantzen xizun hoy entzeko, se pibere pixo acá, eh. Bein bati piliko txan, kanpaia. Eh? Edo nitzako. Gutiak, ospatzeko momentu de. Eskerrak benetan egin duzuen lana etxik. Zuoi. Aventura guztien egin duzuen ibilbide eskertzeko da benetan. Bai. Ospatu hamen irurok. Eta gero, geroku. Gero, gero. Vale, juerga bat, edo nizu den gozueta. Ospatu irurok. Zorri eta fari bat, así que... Abai, abai, azor! Esan dugu irabazlea fari bat. Esan dugu irabazlea fari bat beste bintzeko. Hola, kontratuak, honen aia. Gauen, dena, abezarga, nega, bendu. Venga, bau! Zer ondo, tío. Benetan, posten naiz, tío. Posten naiz, tío. Egin duzu. Jabata, jabata. Vale. Ondo, mutiak, edertu. Venga, ba, segi.
Eskerrik asko da. Eskerrik asko da noi. Bai. Eta txarto esanak parkatu. Onak izan. Bai. Amaitu da, bai. Buah, ya está. Etxera goa, etxera, hombre. Ya ez gara naufragoa. Ez gara naufragoa. Lurra, lurra ikutu dago. Hapta da txu. Hori bai. Hoi bai da momentu egiteko de gamba. Hori ona. Hori ona. Ba, mendie, zorionak, eh? Ezkerrik asko, ezkerrik asko. Ba, joan zara, menkau mendio gora, jen ikusten min indarra, gabe, menkau mendio. Oz ondo, eh? Eratu, ba. Benetan, zorionak, merezi duzu. Merezi. Hor dao, eh? Hor dao, entrenamendu, menkau mendio. Las porras de jabata, deitzen diote. Ai, ai, ai. Las porras. Hori da. Nik ez daukot. Hiri ez dugu geratzen ez da. Argazki bat, argazki bat. Abanta, txapeldun. Jabata txapeldun! Jabata txapeldun! Zabituko zaiti jabete bat ahoa, Azal! Gauzak aldatzen dira, egunero. Ugo goratzeko. Ez, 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 ez! Zoriona. Oe. Ero buton. Badaiki. Gortia bezo remate. Gine. Un beso. Ten, esfuerzo en, ¿vale? Itzekin geratzen gara. Iota ira. Garaie! Eni, koin! Koin! Jota! Jota! Eta goiz, goiz, eta neguna! Dani, atik egin, behin hor. Oler! Oler! Zabaila, venga! Venga, buen dia. Telefona txiko txildur, da zai. Ni polla, ez dia bajatzeko! Gerta, polla! Papel erraz batemos! Primeran! Gaila, jago! Jo! Hostia! Baina, ya está, ya está! ¡Bai, hostia, bai! ¡Bai, hostia, bai! ¡Chabizio! A ver, nor datorren, nor datorren. Miquel? Nor datorren.
No me creo. ¡Machu, machu! ¡Qué hermoso! ¡Qué guapa! ¡Ay, Mike! ¡Es preciosa! ¡Guau! ¡Es hermoso! Pues bueno. ¡Náufrago, náufrago, eh! ¡Náufrago, ya, eh! ¡Eso, ya! ¡Ya tú estás aquí! ¡Guau! ¡Se guapo, rapao! ¡Ay! ¡Guau! ¡Se hemos usado! ¡Nobeto! ¡Ego nintzen hiru egun bakarrik, eh! ¡Ya! ¡Hiru egun! ¡Hiru egun! Ezen itorri inor, eta zimaz, oza, negoen, ja, loko. Baina, bueno, egon nahi za, aventura oza eskertzen, zuri, porque gero pena merezi izan du, aurrera egin dut, eta... Izan egin izun, eh? Hombre, a ver, tío! Ez duna espinada. Kristona da, indizona, eh? Osea, kristona, eh? Baina egin duzu. Baina egin duzu egun horietan, pues bai. Eta helduna ez dira. Joder, tío. Zure bideak izan zira. Eh? Bideak izan zira. Superarro, Mikel. Benetan, eh? Hombre, hombre. Hala, venga, joan pora eta utzi baketan pixka bat, no? Kentzen dut mikroa. Pere, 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 pere. Bueno, ze politza maitasuna ez da. Ba, jo ze politza. Placer bat izan dela mutiko hau ezagututea. Barri. Eta, bueno, ezagutu ditudan guztiak, beraiek badakite metik kanpo ere erango ditugula. Lagunek izango gaila, fijo, segundu. Hori da, ze azkenean horako momentuak, ba, bueno, betirako... Eta gehiago lotzen gaitxuga, ez? Ze lehenen esan duan bebai, ez dira egunak, orduak dira, ez da? Eta azkenean, ba, hori, horrek danak eraten dituzu ja zure barruan. Asi que danak erango ditute metik kanpo bebai. Eta, bueno, bada garaia... Ospatzeko, eh? Ospatzeko, eta metik joateko behin goz, ja. Irla kalde batera itxin. Kostatu jauko, baina behin goz bagoaz. Naba, Iargi, zuen gatik bebai. Naufragoak, zuontzako.